diagnostiko bat genuen, bakoitzak bere iritziak emata, egoera ingurun, eta gero helburu desberdinak proposatu zin, da aitatik bi aukeratu dut. Lantalde bakoitzak garrantzitsutzat ozian bi helburu hartu dut. Ordu, bi helburu, arlo bakoitzeko bi helburuek osatuko dute plan estrategikoa behar. Familiei dagokionez, edukiko genuke alde batetik guraso euskaldunan arteko harremanetan euskara erabiltzea, eta bestetik euskaraz ez dakiten guraso euskarara hurbiltzea. Eta gero, txostenin bertan, gaur ez da hasiko hortan, txostenin bertan dozte ekintzak. Badozte alde batetik lehendik ikendin ekintzak kolore bat ez markatu. Bestetik dozte, plan estrategiko honen prozesu honetan atenadian bideak. Bestetik dozte lehendik ikendianak, bineon gure bi helburuekin bete-betian xuxen hilotuak ez doztenak. Beraz, baloratu berrekoa. Eta bestetik dozte, Oiartzun udalerri euskalduna izanik, dauneko normalizatu xiak dozten arlotan, kokatuak dozten egitasmo. Kaso bat jartzeatik, izan ditake, kirolan gaia ez, kirolan gaia, eskola kirola, kirol elkartik, gutxi gehiago esan daiteke normalizatu xiadon ardua dela, beraz, aurrak bezala ez, bakarrik oinez hasten denin, dutzen gertzaio, ez dut sekula ikasik. Kasu honetan berdin. Bakarrik, bada bilela ikusten dugunin beretokik ikundu. Aleia, kasu honetan, izan horitzake, kirol departamentutek. Eta holako beste kaso batzuk bania. Beraz, hoia txostenien ikusiko zuten. Ze ekintza proposatzen din berriak eta zein berplanteatu beharrekuk, edo bere tokira eramateko. Kirol sailea dela, kultura sailea dela, edo dena dela. Ordu, hoi arlo guztietan, familia idagokionez helburuak horiek, hezkuntzan euskara agoz era naturalian, freskotasunez eta egokitasunez, eta noi hartzera eta bat, erabiltzea. Eta bestetik, hezkuntza zentrotako agenteen erabilera mailari eustia. Hor askotan eta beste arlo baten aipatu da hori ez, hoi hartzunen maila txukun bat bado eta hori eutxi inbertzaio, normalizazio maila hori. Zelero esan duana, naiz eta zenbait egitasmo, bakotxe bere tokira gure lana izango da, Euskal Gintzan egiten guztia lana izango da, horren jarraipenekia. Aleia, erabilera maila hortatik ez bera guztia. Gaztiak, euskara prestigiatzea, nera eta gaztiak gustatzen zaizkilen ekintzetan. Hor beste kur bat jarri zen momentu batin, aixialdian ingurun, euskarazko aixialdi eskaintza zabaltzea eta baina bere ikusten dut ez dela xuxen gure lan abaizik eta gaztian aixialdiaz arduratzen dian ana. Ez udal sailaz bakarrik baizik eta hasi udal gazten sailetik, segi gaztetxik, gazte lokalak eta dena dela. Komunikabideetan, irratian egoera juridikoa ziurtatu eta bere barne egitura definitzia, eta eguneroko maiztasunakin herriko informazioa euskaraz bermatzea. Gila zen formatan, hoia proposatu batzua daude, ikusi nola gauzatuko den eguneroko informazioa. Eskarregi bada esan, Merkataritza ostalaritza dagokionez, merkataritza ezer euskaldunan artean ahoz euskaraz aritzea naturalki, hor berrizea aipatzen zen ahozkotasuna eta bertako izkera eta puntu izena. Eta hoi hartzun estabelezimenduen hizkuntza paisaia euskaraz izatea. Hoi oso lotua do, gaur egun dakagun merkataritza eta ostalaritza egitasunak. Azken kulturrekin dakagun hitzarmena lan hortako da, ez? Egunero dozten paisaiai dagoen, egunero ikusten dugu gauza egitenak euskaraz egoteko lan. Lan munduan praktika honak konpartitzia, euskara plana duten enpresan artin, eta euskara normalizazio prozesuan geuzten enpresen bilo sartzea. Kontzorudik,
kasu hortan, seguraski, urratxak emango dugu biletan. Bosturtetan lortzia zauden. Elkartik kasuan, euskaren erabilera handia duten elkartik erabilera maila justia, eta herrian eta herritik kanpo eredugarri izatea. Oire askotan aipatzen du, ez? Udalerri euskaldunak hain zuzen eredugarri izan behar dugula bestentzako. Guk dazkagulako aukera gehiago, normalizazio prozesu honetan urratxak emateko. Eta guk urratxoik ematen baditugu, bestik bidia iriki eduko dute. Guk ardura handia dakago hortan. Eta bestalde euskaran erabilera handia ez duten elkartetako erabileran eragikia. Gutxidia erabilera momentu honetan, Oiartzun elkartetan euskaran erabilera altu xamarra da. Gutxun asko, ez eta gutxun asko horiek askotan eragina, gutxuni horiek konpontziak eragin izango duz elkartean, bakarrik ez, eta baita elkartean.